Orekaren lanketa. Pertsona helduen erortzeak saihesteko ezinbestekoak dira mugikortasuna, indarra eta oreka hobetzen laguntzen duten ariketa fisikoak. Ondorengo lerroetan, oreka modu seguruan eta kontrolatuan lantzeko ariketak garatuko ditugu. Horretarako, etxean nahi beste alditan egiteko modukoak direnak jarriko ditugu praktika. Zutik, aurrera begira eta eskuetako bat paretaren kontra dugula, aurreraka ibili. Modu berean, atzeraka. Behin, ariketa hau segurtasunez egiteko moduan gaudela, pareta ukitu gabe egiten ahalko dugu. Beti ere, honetatik anitz urrundu gabe. Horrela, behar izan ez gero, euskarri gisa edukial izango baitugu. Jarrera berean eta hasieran beti paretaren laguntzarekin, oin bat aurreratu eta taloia beste oin puntari itsatzita jarri. Bi oinak bata bestearen lerroan egon daitezen. Tandem posizioa. Modu berean, atzeraka. Euskarririk gabe egiten ere zaila gaitezke, baina pareta hurbildugula badazpada ere. Ariketa hauek erreztasunez egiteko moduan gaudenean, lerro baten gainean egiten saiatu gaitezke. Berrikusi ditzagun urratsak. Aurreraka eta atzeraka ibilioi bezala, zirkuko orekariak bagina bezala. Oinak bata bestearen aurrean jarriz, taloia oin puntari itsatzita, aurrera eginen dugu lerroaren gainetik. Aurreraka nahiz atzeraka. Kontuan izan, gomendagarria dela, hasiera batean, ariketak pareta euskarri gisa edukita egitea. Ondoren, euskarririk gabe egitekotan, ez urrundu honetatik. Oreka galduz gero, bertan edukiko baitugu lagungarri. Egin dezakegun beste ariketa bat, paretaren, mailaren edota aulki baten kontra gaudela zutik, gorputzaren pisua aurreraka bota oinputeta jarri arte eta ondoren, pisua atzeraka bota, soilik taloien gainean egon arte. Jarrera hau segundu batzuk mantendu. Eskua paretan dugula, oinpunten eta taloien gainean ibili gaitezke. Aurreraka nahiz atzeraka, ikusi dezakegun moduan. Ariketa menperatua edukitakoan, paretaren laguntzari gabe egiten saiatu gaitezke. 10 pauso emanez hasiko gara, eta ariketa segurtasunez egiten dugunean, eman beharreko pauso kopurua handituko dugu. Proposatzen dizuegun azkeneko ariketa, aulki edo mai bat bi eskuez harturik, belaunak aurrerantz igotzean datza. Jarrera segundu batzuetan mantenduz. Garrantzitsua da aulkia paretaren kontra egotea. Ariketa egin bitartean mugitu ez dadin. Gauza bera eginen dugu aukeratutako euskarria, esku bakar batez heldurik, eta azkenik euskarririk gabe. Jarrera 3 segunduz mantentzen saiatuko gara, eta denbora tartea luzatuko dugu aldi berean. Gutxienez 10 segundura iritsi arte. Ariketa ezkerreko nahiz eskuineko hanka igoz eginen dugu. Ondoren, kontuan izateko moduko gomendio praktiko batzuk jarriko ditugu zuen esku. Gomendagarria da ariketa hauek atzeden hartuta gaudenean egitea, eta egunean zehar, bestelako ariketak egitekotan, indar edo tamalgutasun ariketak izan daitezkenak, lehen aukera bezala oreka ariketak eduki beti, jarraian gainontzekoak.
Gomendatzen dugu orekariketak ez egitea, ondo ezik bagaude, zorabiaturik eta bar. Oberena, pausos pauso aurrera egitea da. Egunean, 5 minutu eskaintzea hasieran eta ondoren luzapena areagotu. 15 minutura iritsi arte.